Kaixo, ongi etorriak Solasenea podcastera, Kristinanea Fundazioak abian jarri duen saio berri honetara. Programa edo ekimen honen bidez, zuengana gerturatu nahiko genituzke, ingurumen eta jasangarritasun ikuspegitik interesgarriak iruditzen zaizkigun gaiak, baina beti ere ikuspuntu ezberdin, bitxi edo ez ezagun batetik. Gaurkoan adibidez, haziak izango ditugu mintzagai, eta horretarako bi aditu izango ditugu gurekin. Eta zuek esango duzue agian, haziak? Ez zaizkit asko interesatzen ba. Utzi dazue esaten gurekin geratzen bazarete, harrituta geratuko zaretela, gure gaurko protagonistek kontatuko dizkiguten hainbat eta hainbat konturekin. Hasteko, ez garariko haziei buruz orokorrean, baizik eta hazi mota bati buruz, edo hobeto esanda, elikagai jakin baten haziei buruz. Bioingeniaritza, biopirateria, Terminator haziak edota kontu honetan guztian Bayer, etxeak eta Aretxabaletako tomateak zer paper jokatzen duten ikusiko dugu. Ni Iker Aranberri naiz, eta hau Solasenea podcasta da. Ongi etorri! Tomate cantante, un pomodoro. Soy un tomate que canta. Bai, gaurkoan haziei buruz jardungo dugu, tomatearen haziei buruz, edo zehazki bi tomate baritateren haziei buruz. Badirudi tomatea, Solanum lycopersicum espezia, bizi osoan izan dela gure mailan, jaki bezala. Oso bertako produktua dela iruditzen zaigu, baina Europara 16. mendean iritsi zen Ameriketatik eta etzen jaki bezala kontsumitzen hasi, ia 20. mendearen hasieran arte, leku askotan pozoitsua zela uste zutelako eta ordura arte landare ornamental gisa erabili zen. Gure gaurko lehenengo protagonista Marta Barba Gaso, katalana da. 13 urte daramatza Euskal Herrian eta bi tomate baritateri buruzko tesia egin du. Hazien inguruan nahi nun lan bat egin, eta tesi bat egin, da azkenean, hainbat arrazoiengatik bi tomate barietate aukeratu nituen, ikerketa gai, alde batetik Jack barietatea, eta bestetik Aretxabaletako La Rosa, edo Aretxabaletako tomatea. Bat barietate komertziala dalako, eta bestia bertako barietate bat, eta pixkat bien arteko, konparaketa edo ikusteko zertan ezberdinak ziren, baina baita ere, zertan behar bada uste duguna, baino antzekotasun gehiago dituzte, ez? Oso gai arrunta edo mundanoa irudituko zaizue agian, baina benetan gera zaitezte eta guk bezala flipatuko duzue. Esan beharra dago, Marta Kala kontatu zigun, bi barietateak garai antzekoan iritsi zirela Euskal Herrira duela 30-40 urte inguru. Eta bietan dago bertako barietate bilakatzeko nolabaiteko prozesu bat. Alde batetik Jack tomatea, euskal tomate bezala saltzen da, erreferentziazko euskal tomate bilakatu da. Geroxeago ikusiko dugu benetan nondik datorren, eta Bayer etxeak zer ikusi duen Jack tomatearekin. Eta bestetik Aretxabaletako barietatea, Gipuzkoako eremu jakin bati oso lotuta dagoen barietatea. Ordunik ikusi nahi nun, nola bi barietate horiek alde batetik zabaltzen diren eta neurri baten barietate bilakatzen diren gurean. Eta hori aztertzeko, alde batetik aztertu dut identitatearen zanola hori gauzatzeko oso garrantzitsua den identitate bat ematea barietate hori, izen bat, baina askotan lurraldetasun bat ilotzea, hau da, izan euskal idearekin, edo izan Aretxabaleta herriarekin. Baina aztertu dut ere nola ugaltzen diren barietate horiek, barietateak baino nola haziak urterik urte nola ugaltzen diren eta koizten diren hazi horiek. Azkenan tesiaren atzean dagoen kezka bat bionistasunaren galera, eta nola hazien ugalketan anistasuna birsortu egiten den edo moztu egiten den, hori ere aztertu dut. Esan beharra dago bi barietateak bertako barietate kontsideratzen direla, baina oso modu ezberdinean. Jack barietatearen kasuan tomatea bera, fruitua bera da Euskal Herrikoa kontsideratzen dena. Eta Aretxabaletakoaren kasuan berriz, haziak. Zergatik den garrantzitsua bereizketa hau? Martak jada aipatu du saio honetan bere biziko garrantzia izango duen kontzeptuetako bat. Nola ekoizten dira haziak? Aretxabaletakoa bertako baritatea den bezala, Jack tomatea baritate komertziala da, eta horrek, zer esan nahi duen jakiteko, hazi hibridoak nola sortzen diren jakin behar dugu. Jack hazi horiek ekoizteko behar duzu beti eduki alde batetik parental A eta bestetik parental B,
parental aurri kentzen zaio, kasu honetan adibidez, polena, eta parental beri egiten zaiola da polen propioak kendu, eta beste parentalaren polena eman loreari. Hau da, sortzeko barietate hau behar dugu beste bi barietaten gurutzaketa. Beti norabide berean egiten dela, beti da varietatea, haren polena erabiltzen da, varietate B polinizatzeko. Varietate desberdinak dira? Bai, varietate desberdinak dira. Eta beti berdinak dira? Bai, eta gainera eta B beti A berdina da, eta B beti berdina da. Eta daukaten ezaugarria da, normalean genetikoki oso puruak direla, oso homogeneoak direla. Y tiraré semillas a la tierra, semillas que muy pronto brotarán. Alegia, tomate barietate puru bat hartzen da, polena kentzen zaio eta beste tomate barietate puru bati txertatu. Hori da Bayer-etxeak egiten duena jak barietatea sortzeko. Bueno, ez du berak egiten zuzenean, munduaren beste puntara bidaltzen ditu bi tomate barietate desberdinen haziak, beti berdinak dira gainera hazi barietate horiek eta sekretupean gordeta ze barietatekoak diren. Zein da asuntua? Hoiek, nik ez dut jakin zeintzuk diren, eta parental hoiek dira multinazional, hazien arloko multinazionalen altxorra. Zuk baldin baduzu parentalen kontrola, baduzu descendentziaren kontrola. Bayerrek beraz bi parental horien kontrola dauka, ez beste inork, eta berak bakarrik sor ditzake jak tomateak bi parental horietatik abiatuta. Orduan, Bayerrek zeiten du, Bayerrek gehienetan berak ez ditu ekoizten jakaziak. Berak bidaltzen ditu parentalak, beste enpresa bati, kodifikatuta, enpresa horrek ez du jakingo zer jaso duen eta ez du jakingo zer ekoiztiko duen. Enpresa horri zaten diote, bidaltzen dizugu hazia ZZZ, XXX. Jakin gabe zerena den? Bai, tomatearena dela bai, eta orduan badakite ZZZ barietatearen polena jarri behar diotela XXX barietatearen loreei. Eta hortik aterako da ZX, bidaliko diote hori Bayerri, eta Bayerrek badaki, kodifikatuta dulako, hori jak barietate dela. Gertatzen dena da, hazi horiek hibridoak izanik, berezitasun txiki bat dutela. Asuntua da, hazi horiek, zuk ere egiten dituzu, eta ematen dizkizute tomateak, kasuntan jak barietatearen ezaugarriak dituztenak. Baina zuk jak tomate bati, hazi bat ateratzen badiozu, hazi horri deitzen zaio bigarren belaunaldiko hazia. Ez da parentalen lehenengo gurtzaketatik datorna, baizik eta izango zen hoien iloba, ez? Eta ez seme alaba. Eta ezaugarri genetikoak elituzke izango berdinak. Hori da, eta orduan galtzen ditu jak lehenengo belaunaldiko haziaren ezaugarriak galtzen ditu. Behar bada bigarren belaunaldiak oraindik ditu ezaugarri desente lehenengo belaunaldiaren antzegoa, baina hirugarrenak itxi hau eta laugarrenak itxi hau. Soy semilla, I'm a seed. Soy semilla, I'm a seed. Eta horrek zer esan nahi du? Zer suposatzen dio ekoizleari? Urtero erosi behar dizkiola haziak Bayerri. Ezin die jak tomateei haziak kendu, gorde, landatu eta erein, bere ezaugarriak galtzen joaten delako eta ekoizleak ezingo dituelako urrengo belaunaldiko tomateak jak tomate gisa saldu. Ekoizle txikiari edo, tomateak autokontsumorako ereiten dituen ekoizleari ez dio eragingo askorik, baina bai ekoizle komertzialei. Ez dira hazi antzuak, hazi transgeniko zenbaitekin gertatzen zen moduan, Terminator haziak deiturikoak, baina belaunaldi bakarrera mugatutako haziak izango dira ezaugarriak galtzen joango direlako. Jak tomateak ekoiztera dedikatzen den pertsona bat, izan komertzialan, baina izan ere ekologikoan, behar du jakin ze barietatearekin ari den lanean, behar du aurre ikusi ze ekoizpen mota ematen dion, nola funtzionatzen duen, ze tomate mota ematen duen, gainera jak tomatea saltzen da, hain zuzen ezaugarri batzuk ditulako, saporen aldetik, forman aldetik, are gehiago, Eusko Label barruan komerzializatzeko, merkaturatzeko, exigitzen dira ezaugarri batzuk. Ezin du izan ez daki nolako tamaina. Neurri bat, ez handiegia, ez txikiegia, kolorea, neurtzen da. Hau zer da, inestablea edo dela urrengo belaunaldia? Claro, inestable eta gero eta homogeneoago izango da, tomateak gero eta ezberdinagoak, ekoizpenare
batek daki nolakoa izango den, zaporia ere ezberdinagoa. Alegia, ziurgabetasuna besterik ez diola emango ekoizleari, eta ondorioz, urrengo urtean ere, bai herri, jak haziak erosi beharko dizkio, barietate horri dagozkion ezaugarriak dituzten, tomateak ekoizteko, eta hala nahiko balu baita Eusko Label zigilua lortzeko ere. Eta zergatik ezin ditu ekoizleak berak ekoiztu, jak barietate tomateak? Lehenago esan dugunagatik, ekoizleak ez dakielako, bai herrek bakarrik dakielako, jak tomatea sortzeko zer bi parental edo azimota erabili behar diren. Kasuntan bitxia da, jak barietate ez dagola barietate babestuen registroan, zergatik ez delako beharrezkoa. Naizta edo zeinek berez alko zituen, hasiak ugaltzeko baimena duen edo zeinek alko zituen jak hasiak ekoiztu, inork ez dakienez ze parentaletatik datozen eta nola gurutzatu behar diren, inork ezin ditu horiek ekoiztu, bakarrik bai herreko horregatik, hasi enpresen altxorra dira parentalak. Ematen dietelako, kasuntan jak edo descendentziaren gaineko kontrola. Eta horregatik, urtero, tomate ekoizleek jo behar dute bai herrengana, hasiak ekoiztera. Baina nola edo non sortzen ditu bai herrek hasi hibrido horiek? Alemanian? Europan sikiera? Ez, bidai luzeagoa egin beharra dago eta Martak badaki nora. Ni egon nintzen Perun, Tengo el orgullo de ser peruano y soy feliz. Perun, Perun, Txilen eta Txinan ekoizten dituzte batipat hasi hibridoak. Oso lan artesanala eta manuala da, eskuz egindakoa erabat, baina era berean oso kontrolatuak dituzte baldintza guztiak, iaia laborategi baten itxura hartu arte. Eta horrek eskatzen du kontrolatzea airea, airetik ez sartzea bakteria hori, ura, hasia, parentalen hasia eta pertsonak, ez? Ez izatea, koronavirusarekin paralelismo asko inditzakegu, ez? Kontrolatu behar da kontaktua eta kutsadura. Orduan, hasi horiek ekoizten dira beti telasko negutegi batzutan, kontrolatzeko airetik ez dela sartzen bakteriarik. Peruko kasuan ura hartzen da, ezakizen bat, metro edo kilometro azpiko akuiferotatik, eta adibidez, praktika oso zorrotzak daude pertsonen desinfekziorako. Esan bezala oso lan gogorra, landare bakoitzari polenak kendu eta beste bati xiringa batekin sartzea eskuz eta banan-banan egin behar delako. Eta horrexegatik egiten dute lan hori Peru bezalako herrialdeetan. Hori iten da eskuzta banan-banan eta zentzu honetan ez da kasualitatea hasi horiek Peruneko iztik direla. Zeinetan eskulana hemen baino, merkeagoa da baino, merketu egiten da, ez? Eskulan handia zadala, guk irudikatzen dugu laborategi bat, baina hasi horiek egiten dira nekazal eremuan, eta eskatzen dute eskulan piatz, eskatzen du landare bakoitzari, lore guztiei, bere momentu gakoan, polenak kendu behar zaiola. Bestei ere, polen hori prozesatu behar da, eta gero polen hori eskuz, pintzel batekin, kasuntan jeringa batekin, jarri behartzaie landare femeninoen lorei. Orduan, izugarrizko eskulana behar du. Baina ez hori bakarrik. Ez da eramaten lan hori Peru, Txile edo Txina bezalako herrialdetara eskulana merkeagotu egiten dutelako bakarrik. Baizik eta horrek, onura gehiago dakarzkiolako Bayer bezalako multinazional bati. Honela, azaldu digu Martak berak. Eta gero ere hasiak ekoizteko tomate horiek ez dira jango. Tomate horietatik bakarrik hasiak kenduko dira eta fruitua bera botaingoa. Orduan ez denez elikadurarako kimikoen erabilera askoz handiagoa da. Legedia askoz malguagoa da edo askoz permisiboagoa da kimikoen erabilera dagokienean, ze gero ez dugu jango. Marta beraz, esaten ari dena da, nola tomate horiek ez diren jango, baizik eta hasiak erauziko zaizkien soilik, produktu kimikoen erabilera askoz ere malguagoa dela, eta horrek bertako ingurunean, baina baita, bertako langileengan ere eragingo dituen kalteak externalizatu egiten dituela Bayerrek. Solasenea Podcast.
Ia bidaiatu dugu Martarekin eta Bayerren haziekin Peruraino. Hango langileek bi parental sekretu horien haziak kombinatuz, jak barietatearen haziak lortu dituzte. Euskal Herrian gehien ekoizten den tomate barietatearen haziak, alegia. Eta orain zer? Nola jarraitzen du hazi horien bidaiak? Marta kontatu digu, Europan komertzializatu behar badira, Amsterdamera bidaltzen dituztela eta han, oso irizpide argigarriekin zehazten dutela, beren baliagarritasuna. Entzun, Martak dioena. Etengabe, eslogan zen purutasuna eta higienea. Purutasuna, baina etengabe, ni horrengo bitartean zen puruak eta garbiak eta desinfektatuak puruak. Ni ez dakit, igual antropologiatik beti gaude gauzak lotzen, baina ni etorri zitzaidan nazismoaren ideologia momentu baten, eta horrekin ekoiztuko ditugu euskal tomateak. Eta antropologia orloan egin diren beste ikerketa batzutan bertako elikagaiekin, adibidez urdaia espikoakin, jamon de bellota horrekin, azpimarratzen da berriz ere garbitasuna, purtasuna eta genetika. Eta orduan ikusten dugu nola bertako elikagaiak ekoizteko oinarrizko balioak izaten ari dira nazismora eramaten nauten balio batzuk. Hori ere hor botatzen dut. Ondoren bideak Almeriara edo Murtziara eramaten ditu haziakan Erein eta Ernaldu daitezen. Eta jarraian landarea bera Euskal Herriko mintegietara bidaltzen da. Hemen loratu daitezen eta tomatea atera dadin. Laburbilduz, jak baritateko tomateen bidaia Bayerren egoitzan hasten da. Inork ezagutzen ez dituen bi tomate baritate purutatik. Hortik, Perura joaten dira, bi parental horietatik jak tomate bat sortu dadin, eta hortik ateratzeko jak hazia. Ondoren, Amsterdamera joaten dira hazi horiek, handik Almeriako eta Murtziako landetxetara, hazia Erein eta Ernaltzeko, eta azkenik Euskal Herrira, iristen da landare itxuraz, hemen sor dadin tomatea bera. Ez alda, bidaia harrigarria. Hemen egiten dela tomatearen ekoizpena. Haziaren ekoizpena eta gero eta gehiago landarearen ekoizpena kanpoan egiten da. Horregatik nik aztertzen dudanean euskal tomaten euskal identitate hori neurri baten planteatzen duela tomatari jatorri baten baten zaio, baina jatorri hori ekoizteko, kulturalki ekoizteko, esan nahi ez betetzeko behar duguna da landare horien, hazi horien historia erabat moztu. Desagerrarazi behar dugu penintsulako hegoaldean egiten den lan hori, ze bestela jatzen horren hemengoa izango, eta are gehiago Perun gertatzen dena. La hierba de los caminos la pisan los caminantes. La hierba de los caminos. Horixe da, jak barietateko tomateek edo horiek ekoizteko haziek egiten duten bidaia gure platerera iritsi arte. Ez dugu esaten, bidaia egokia edo desegokia denik, ona ala txarra denik, baina iruditu zaigu pertsona asko, ez dakitela, horren euskalduntza ditugun jak barietateko tomateen jatorria egiazki zein den. Orain, askoz ere gertuagora joango gara beste barietate baten jatorria ezagutzeko. Parecen unos tomates normales, pero no lo son. Son los mejores del estado. Han sido premiados en la Feria Nacional del Tomate, pero el reconocimiento que han tenido se les ha quedado corto a algunos, porque hay quienes consideran que están cerca de ser los mejores tomates del mundo. Aretxabaletako tomateari buruz, ari da entzun dugun albistea. Iragan irailean Espainiara estatuko tomaterik onena izendatu zuten. Hainbat sari ia irabazi ditu Gipuzkoa edo Euskal Herri mailan, ia duela urte batzutik. Aurten izan da, Espainia maiko lehen aldiko irabazten duena. Ikusi behar da, zer gertatuko den honekin, eta benetan ez dakigu, baina igual bai jauzi bat, berri bat ikusiko dugu. Hitz egiten entzun duzuena Mark Badal agroekologian aditua da gure gaurko bigarren protagonista. Mark katalana da baita ere, baina makina bat urte daramatza gurean, Martak bezala. Urte hauetan guztietan hainbat liburu idatzi ditu, besteak beste, bidaia kuadernoak izenekoa, haziei buruzko kronika eta istorio bitxiekin osatua. Baina baita, Aretxabaletako tomatea izenekoa ere, Martarekin batera, tomate barietate horri buruzko ikerketaren berri ematen duena. Mark eta Marta gai izan dira zehazteko Aretxabaletako tomatea noiz iritsi zen Euskal Herrira eta zein baratzetan erein ziren lehenengoz. Gutxi gora bera, mundu honetan ibiltzen garenok bagenekien istorio bat, baina egia da, istorio horrek
bazeukan utxune bat, ez? Eta nolabait gelditzen zen momentu batean, eta bazegon hor misterio bat, ez? Eta ia mito bat, ez? Xerora bat, ekarrizun, nondik, nonbaitetik, eta hor amaitzen zuen historioa. Mito bat, misterio bat, xerora bat, honek eleberri beltz bat dirudi, baina jarraitu aurretik, zergatik da berezia Aretxabaletako tomatea jak barietatearekin alderatuta? Berez barietate hori zabaldu da bertako mugimendu agroekologiko esker, no? Ordian hasi zuten barietate hori laborari ekologikoak, gero Blasenea mintegia hasi zen erentzen eta landareak saltzeko, plantela saltzeko. Ordian bai, momentu hortan bazten da mundu batetik, no? Baserri, baiarako mundu honetatik, mundu agroekologikora, no? Baina mundu azien enpresen mundutik pasagabe edo neiker batetik pasagabe, no? Ordian joan da erran dezakegu mundu tradizional batetik edo nekazaritza familiar eredu batetik eredu agroekologikora. Jak barietatea ez bezala, Aretxabaletako tomateak bere biziraupena baserritarren lanari zor dio, ez enpresa transnazionalei. Aretxabaletako baratze batetik sortutako tomateetatik, baserritarrek haziak erauzi, gorde, erein eta ugaldu egin dituzte hamarkadaz hamarkada, bai tomatea bera, fruitua alegia, baina baita haziak bertako lurretan ugaldu dira 1970garren hamarkadaz geroztik. Eta horrek eman dio bertakotasuna barietate horri. Bazegon Aretxabaletan gizon bat, Atxurdin izena zuena, eta berak bazitun tomate oso ona bere baratzan, etxeko baratzan. Eta Aretxabaletako batzuk ezagutzen zituzen, bai, Atxurdin bai, eta nik hartu nizkion hazi batzuk, eta hortik beti gorde ditut nire baratzen, pertsona ezberdinak bazekiten eta bere garaian saltzen zituen tomateak herrian eta hori. Orduan, bageneukan hori, Atxurdin. Eta bagenekien bakarra zena, xerora batek eman ziola Atxurdini. Bale Atxurdin izeneko baserritar bati, xerora batek eman zizkion hazi batzuk, ustez Non eta Miranda de Ebron lortu zituenak. Atxurdinek bere baratzean erein eta inguruko baserrietako lagunei eman zizkien haziak 70 eta 80 hamarkadetan. Baina 1980ean, Koldo Zubizarreta izeneko gizon batek pentsatu zuen horren goxoak ziren tomate horien haziak eta horren errotuta zeudenak Aretxabaletan nolabait gorde eta babestu egin behar zirela. Eta hori, 80garren hamarkadan, Koldok ikusten duen, hazi hori, varietate hori biziki interesgarria da, eta hemen batzuk igual gaude zaintzen gure etxeko baratzen, baina agian profesional batek hartzen balin badu hazi hori, askoz gehiago garatuko dugu eta nolabait ziurtatuko dugu bere jarraipena eta hori. Ordian, momentu hortan, Koldok pazten die hazi hori Antzuolako bikote bati, laborari profesionalak direnak. Hortik aurrerakoa jada historia da. Gipuzkoako eremu txiki batean, eskuz esku eta belaunaldiz belaunaldi gorde eta ugaldu zen hazi barietate txiki batek izena lortu zuen. Ordura arte Atxurdineko tomatea zen, edo ondoko bizilagunaren baratzeko tomatea, edo Aretxabaletako mozkorra edo arrosa bere kolore bereizgarriagatik. Baina 80garren hamarkadatik aurrera, Koldo Zubizarretak barietatea babestea erabaki zuenetik, Aretxabaletako tomatea izena hartuko du. Horre ematen da jauzi handi bat, Koldoren eskuta heldu den arte, bariete hau baratzez baratze pasatzen denean, izen aldatuko zaio. Zen hiri ematen bait Markek, Mark izena jarriko dio, edo Marken baserriko izena. Eta beraz, barietatearen
Barietateari ematen zaizkion izenek ere esaten digute, edo hitz egiten digute, barietatea nola mugitzen den, baserria nola ulertzen den, barietarekin ze harremanak sortzen diren, eta barietatea beraz da barietate moduan ulertzen da ni daukat tomate klase hau gustatzen zait, eta hemen bukatzen da. Eta horregatik, zezanguratsua da, koldok ematen die gorde dezaten, koldokia pentsatzen du hau barietate bada. Eta galduko da. Eta orduan, nik ziurtatu nahi dut, barietate moduan mantentzen den. Bi ikerlariek argi dutena da, Aretxabaleta inguruko baserritarrek asko eman diotela Aretxabaletako tomate barietateari, zaindu egin dute, babestu egin dute beren baratzeetan, baina haziak berak ere asko eman dio, ez Aretxabaletari soilik baizik eta lurralde osoari ere. Haziekin eta tomatekin ditugun harremanak ez da bakarrik guk zaintzen ditugu. Osa, historia honetan konturatzen gara, pertsonek eta baserriek ere, kasuntan tomate horien beharra eduki dutela eta tomate edo barietate horri esker biziraun dutela. Sektore ekologikoa Gipuzkoan ere eratu da tomate hori zabaltzarekin batera eta ezin dugu ulertu bata bestea ulertu gabe, ez? Zer bi eredu desberdin, ezta? Aretxabaletakoa eta jak barietatearena. Biek ala biek, beren ibilbideak oso bestelakoak izanik ere, erabateko identifikazioa lortu dute gure artean, euskal tomate barietateak bilakatuz oso urte gutxian. Baina, zer gertatuko da Aretxabaletako tomatearekin? Orain arte baserrietatik baserrietara pasaden barietate bat da, baina orain nolabaiteko ospea eta izena lortu duenean Euskal Herriko mugetatik kanpora ere, aukerarik badako industria agroalimentarioak hazi horiek bereganatzeko? Martaren eta Marken esanetan momentuz behintzat Aretxabaletako tomateak ez ditu betetzen baldintzak industriak bere egin eta merkaturatzeko, denbora tarte oso txikietan bildu eta kontsumitu behar baita tomate barietate hau eta garraio sistemetarako ez baita egokia. Orduan, edo behar bada batzuk burutzen dute hobekuntza prozesun bat ezaugarri batzuk aldatu aldera, baina aldatzen direnean horiek beste batzuk ere orduan ja ez da izango barietate hau. Edo merkatuaren logika batzuk aldatu beharko lirateke, eta nik susmoa dut batzuk aldatzen ari direla. Hau da, denbora horiek kalitatean erizenean murriztu beharko ziren. Osa, bertako barietatek duten ezaugarrietako bat askotan da, tomatena, oso azalfina dute. Eta tomatetan esaten da oraindik genetistek ez dutela asmatu sortzea zaporea duten eta azal gogorra duten tomateak. Nola nahi ere, elikagaiak gizakiaren interesetara egokitzeko nahia edo beharra, iaia nekazaritzaren sorrerarekin hasi zen, eta orduz geroztik aurrera jarraitzen du, tomateen edota bestelako elikagaien kasuan bezala. Hau ez da gutxiago izango, Aretxabaletako tomatearen kasuan, eta Markek esan digunez, elikagai zaporetsuenen edo interesgarrienen gaineko eskubideak lortzea, lehiaketa bat da, gaur egun lasterketa bat. Azien enpresen genetistek eta horiek gu baino beto badakite arazo bat dutela zapore ez dituzten tomatearekin eta ja duela urte batzuk ari dira jotake txekatzen bertako barietateak zaporarekin nahasteko genetikoki bere barietate modernoekin. Hau benetan da lehiaketa bat, ari dira korrikan bilatzeko, eta igual bai, pues, interesatzen zaio, osea, bilu, barietate hori ezaugarri organoleptikoa kristona ditu, pues, interesatzen zaigu, behar bada, beste barietate batzuekin kursatzeko barietate berriak sortzeko. Hori bai, zorionez, oraindik geneak ezin dira sortu. Horian, aukera bakarra da bilatu. Eta horregatik biopirateria eta hori, bilatzen ari dira geneak. Eta nun atzemaiten dituzte, bertako barietateetan. Hauxe da, gaurkoz eta Solasenea podcasteko lehenengo emanaldi honetan eskaini eta kontatu nahi genizuena. Espero dugu guri bezainbeste gustatu izana gai hau. Saiatuko gara, nola ez, hurrengo emanaldia ere zuen gustukoa izaten. Ordura arte, ondo izan eta agur!